solo en América. Con un color de cielo, su boca por aquí, verde a boba, quile, hoy cura chichitú. Zainza que la mané, burre a la curtú, zainza que la mané, burre a la curtú. Ametxatzen maia, zer den, hobeto ulertzeko, orain azalpen bat aurkeztuko dizuen. Nik esango dizuet, zertarako erabiltzen den, eta agian ere zuentzat baliagarria izango da. Amets gaiztoa, balin baditu zuet, zurrungioaren erdia biltzen dira, zerdiko zulotik kanporatzen dira. Ametxona, balin baditu zuet, berriz, sareak atzematen ditu eta hori alditzen dira betira. Ea zuek ere olako ametsatzen maile bat egiten duzuen eta ametsonak egiten. Horain, gure lagun batzuek bertxe batzuk egin dituzte. Ea usten zaizkizten. Giltza, eskuratu galduzun, haitzen nuen giltza, dolaren gaukitzea erraza balitza, maina aurrere zaila ez alda bizi. Zuzenari jaun horrek eman digu beza, gogotik landua dut nire ingelesa. Eskuetan harturi zure hamburguesa, kalean mintzatzea ez alda ametsa. Ameriketan gorka soinketarik alda, gimnasia eta guzti praktikatzen alda. Oso indartu jartzen ari gara, hainbat eta hainbat gauza ikasten jungea. Ameriketan deno solketari gabe, gimnasia eta guzti ez dugu egiten. Hainbat eta hainbat gauza ez dugu erabiltzen, indarratera beharren alpertuta gaude. Nire kapitaina, nire kapitaina, indiarra datoz! Nora datoz, lagun bezala nahi zo bezala! Baina nik uste lagun bezala, denotak garrekin datoz! Ai, a ber, a ber. Indiar bat eta bakero bat lasterketa batean parte ari dira hartzen. Eta lasterketa guztian biak paran baz. Eta lasterketa bukaraldean indiarak buskar bat botaro eta lasterketa irabazi. Eta bakero anekatu ditu. Iritxe eta hori zan ditu. Zultra perritu, zuzuk inpordia botara duzu eta. Mila eta bat, kapitaina! Eta zu nola gizoi? Aurrean badak torrelako eta atzen hori mila ikurban. Indiarra garrosila. Indiarra, ba, indiarra gatoz, indiarra gatoz. Nola ikusten dituzu? Txikia. Leno, ba, itxarongo dugu aurrera torte. Kapitaina! Itxarongo dugu aurrera torte. Kapitaina! Kapitaina, indiarra! Txiritza zu! Ez egitu txiki txiki galdek ezagutu zuera. Eta bakereko esan dugu. Oso gara guantuta gara. Horain beharriz, Ameriketatik Euskal Herrira etortzen du. Batzun asko, Ameriketara emigratu beharra izan zuten. Batzuk ternuara joaten ziren baleen bila. Eta beste batzuk hartzain bezala joaten ziren ardiak zaintzera. Horain lekuko hemen ditu, orain berriz Euskal Herritik Ameriketara joaten dira. Ui, Ameriketatik Euskadi. Horren lekuko hemen ditugu Efraim, Kevin eta Agustin. Ni Argentinako naiz, bueno, bebe zerrikoa. Horren dela lagunte etorri zen. Kartzantzara, Amerikara berri
bilek, gara zazaparatzen zolera.